Laugarren Paskua igandean Elizak gaixoaren Paskua ospatzera gonbidatu gintuen. Gaixoaren kanpainari amaiera eman zion ospakizun honek aurten tristunan itxaropena eman izan du gaitzat. Eta leloa berriz, haien dolua alaitasun bihurtu dut atsekabearen ondoren kontsolatu eta alaituko. Komunitate harreragileak, integratzaile eta misiolariak eraikiz lelopean, persona migratzaileekin lanean dabiltzan pastoraltzako ordezkari eta eragileen jardunaldia ospatu zen Madrilen. Gipuzkoako parroki, pastoral eta persona migratuen sailarekin osatutako Elizbarrutiko ordezkaritza batek hartu zuen parte. Donostiako San Bizente Eliza, Fatimako Ama Birjinari eskainiteko 3. urrena ospatzeko prestatzen ari da. Ekitaldi espirituala maiatzaren 11an hasi eta otoitz eta devoziozko 3 egunetan zehar ospatuko da. Loiolako santutegian Elizbarruti ezberdinetako gotzain aurrezkarien edo kontemplaziozko bizitza konsagratuaren idazkaritzako zuzendarien bilera ospatu zen. 21. mendeko kontemplazioa nola bizi daiteken hausnartzeaz gain, Frantzisko Aita Santuak gonbidatzen gaituen sinodalitate prozesuaz mintzatu ziren.